Goizeko 10:05 gutxi, hauexek nabarmendutakoak Nadia Nemeh eta Reim Dandamek genozidioaz goiz honetan, elkarrizketa solasaldi luzea dela izango dugu, salbuespenezko solasaldi bat, salbuespenezko saio baterako eta salbuespeneko egoera baterako. Esan dugu gaurkoan aipagai bakarra dugula, informazioaren ariko analisi mailan urriak 15 honetarako deitu diren lanuzteak eta lanuzte honi buruzko lehen balantzeak ere jasotzeko gurekin daukagu Igor Arroyo, Lab sindikatuko idazkari nagusi. Egunon. Egunon bai. Bueno, jakin dugu, nola hasi da greba jardunaldia? Oso arrakastatxo izaten nahi da. Ditugu lehenengo datuak dira industriakoak, gaueko txandan bazeukaten deialdia goizeko 3:00 goizeko 6:00 egiteko, eta baditugu hainbat enpresa handi, 20 enpresa handi ja iragarri digutenak itxi egin direla, ez dela egon produkziorik gauean. Eta era berean hasi zaizkigu iristen ikastetxetako datuak, eta hor ere esaten zaigu hainbat eta hainbat ikastetxetan zerbitzu minimotan daudela. Beraz, gure iragarpena da arrakasta handiak izango duela lanuzte orokor honek. Gaurko honetarako besteak beste, Israel, Ameriketako Estatu Batuetako gobernuaren babesarekin Palestinako herriaren aurka egiten ari den genozidio eta gizateriaren kontrako krimenak salatzeare bada helburua. Zer nabarmenduko zenuke aldarrikapen honetaz? Nire ustez bada elkartasunarekin zerikusia duen aldarrikapena, hori argi eta garbi, genozidio bat gertatzen ari da, eta ezin da beste alde batera begiratu, eta gure esku dagoen guztia egin behar dugu. Eta zer da gure esku dagoena? Israel presionatzea eta bere aliatuak presionatzea genozidioarekin eta kolonizazioarekin behin betiko amaitu dadin. Nola presionatu daitekeen? Israelek bere dituen harreman komertzialak eteten badira, eta Israel isolatzen baldin bada, bai maila instituzionalean eta baita ere maila komertzialean, bere garaian Hego Afrikako apartheidarekin egin zen bezala, ezingo du egoera sostengatu. Hori da dagokiguna egitea. Eta zentzu horretan iruditzen zait Euskal Herrian jendarte aldetik eta baita ere maila sindikalean erantzun oso indartsua egiten ari da, baina falta dela bai maila instituzionalean, Eusko Jaurlaritza Nafarroako gobernuaren aldetik, baina bereziki patronaren aldetik falta dela gogoeta bat egitea. Guk ikusi genituen Ukrainiako gerraren arira, ikusi genituen Errusiaren inguruko neurriak hartzen oso azkar, kirol mailan, maila komertzialean, maila politikoan, baina hemen ez ditugu ikusten alako neurririk. Oso kuriosoa da, lanuzte orokor bat deituta dago, eta Confebask mutu dago. Beste lanuzte eta beste greba soziolaboraletan, etengabe ari zen hizketan. Gutxienez esateko, ez egola behar besteko arrazoirik, baina oraingoan mutu dago. Zergatik dago mutu? Ez duelako nahi, benetan egiten ari garen aldarrikapen hau entzun, eta benetan harreman komertzial horiek birplanteatu. Eta hori da gaurkoan azpimarratu nahi duguna. Hala ere, jakineko nuke horre aldarrikapen horretan patronalari eta instituzio propio naiz nazioartekoi, Israelgo estatuarekiko harreman komertzial oro eten daitezela eskatu diozue, naiz eta publikoki, Confebasken adibidea aipatu duzu, erantzun publiko bat egon ezarren, zakit, demagun, eguneroko harreman horietan zer nolako jarrerak nabaritzen dituzue? Guk ikusten dugu gutxinaka badagola hor sirimiri bat, eta gutxinaka lortzen ari garela urratsak ematea, maila instituzionalean, eta baita enpresa batzuei dagokionean. Publikoak izan dira hainbat iragarpen, esaterako Euskal Herriko Unibertsitateak egindakoa, baina baita ere badakigu hainbat enpresetan ari direla gai honi buruz gogoeta egiten, eta badakigu ere hainbat enpresetan urratsak eman direla. Baina berriro diot, guk faltan botatzen dugu, azken batean, Confebask edo zen elkarteetan, hor enpresariak elkartzen dira, nolabait gogoeta kolektiboak egiteko. Eta guk hori da faltan botatzen duguna. Badaude aurrera pausuak eremu zehatzetan, baina gaurkoz ez dago behar besteko gogoetarik patronaren aldetik, ez? Eta horregatik gaurko egunean bereziki hori eragin nahi dugu, ez? Eta era berean, oroitarazi nahi diogu Eusko Jaurlaritzari, Nafarroko gobernuari, hemen afera ez dela
bueno, duela urte batzuk egin ziren kontratu batzuk, edo orain zueten badago, edo orain nolabait Israelgo lurraldetan dagoen jardura ekonomikoa eta lurralde okupatuetan diferentea da. Osea, hemen, olako nabardurak tarako ez dagoela egoera. Hemen badago genozidio bat, badago kolonizazio prozesu bat, eta behar dela jarrera irmo bat. Orain arte ikusi ditugu aitzaki gehiegi, arduradun instituzional eta patronal batzuen aldetik, eta neurri gutxiegi, ez? Eta horregatik gaurkoan hor egin nahi dugu indarra. Gaurko honetarako ere bi deialdi ezberdin daude, 3 orduko ala 4 orduko lanuzteak ere egiteko. Ezakit, autokritikarako eman dezake honek akaso, ezakit, akaso langile batek hor ikusita bi aukera daudela, diferentziak, hauen artean akaso erabaki beharra sentitzen badin badu langile batek, ezakit pentsa dezake ere uneren batean Palestinara begira baino Zilborrera begiratzen ari dira, ezakit hau izan diteke gaurko elementu negatiboetako bat. Bueno, ni justo kontrakoa azpimarratuko nuke. Egia da sindikatuen artean izan ditugula eztabaidak, ze gunean deitu behar ziren lanuzte orokorrak, edo zenbat ordukoak izan behar ziren, eta hori normala da. Sindikatuen artean, azkenean, sindikatu bakoitzak bere autonomia dauka, bere gogoeta espazioak ditu, bere zuzendaritza, bere afiliazioa, bere ordezkaritza, eta baitu bere prozesu, barne prozesuak, eta normala da gogoeta diferenteak egotearena, iritzi desberdinak egotearena, hori normala da. Baina horren gainetik, nik nabarmenduko nuke, enpresetan egon direla antolakuntzarako eta lanuztea gauzatzeko prozesu kolektibo unitarioak egon direla. Eta aho batez erabaki dutela enpresa askotan bat egitearena lanuztearekin, eta gaur Euskal Langileen batasunerako egun bat izango dela. Eta gaur Euskal Herria eta Euskal Langileria kokatuko dela Europa mailan aintzindari. Italiarekin batera, gaurkoa izango da maila sindikalean dagoen indarra erakustaldi handiena Europa mailan, eta gainera oroitarazi behar dugu, hau lanuzte politiko bat dela. Baziren 17 urte Euskal Herrian lanuzte politiko horik ez egola, 2008an izan zen azkena, eta hor labek bakarrik deitu zuen ezker abertzalearen ilegalizazioaren kontra, ez? 17 urte beranduago lortu dugu Euskal Herriko sindikatu guztiek bat egitearena lanuzte orokor egun batean. Nazioarteko afera bati daokiona, baina era berean zerikusia daukana ere Euskal Herriarekin. Azken batean hitz egiten ari garelako fasismoari, sionismoari, autoritarismoari, involuzio erreakzionarioari muga jarri behar zaiola. Eta esaten genuen bezala Euskal Herritik ez dira pasako, esan behar dugula ere Palestinatik ez dira pasako. Azkenik ere jakineko nuke hori. Nazioartera begirako deialdi bat badenez, ze mezu nahiko zenuke heltzea Euskal Herritik Gazara? Bueno, guk elkartasun mezu bat helarazi nahi diogu, berriro esan nahi diogu ez daudela bakarrik, beraiekin batera gaudela borroka horretan, eta ez dugula borroka hau amaituko, ahalik eta Palestina osoa, Jordan ibaitik Mediterraneonar itsasora doan lurralde hori guztia deskolonizatu arte. Kolonizazioarekin amaitu beharra dago, eta horretarako gure konpromisoa irmoa da. Guzti horiekin geltzen gera, Igor Arroyo, Lab Sindikatuko idazkari nagusia, eskerrik asko gizonetan gurean izategatik. Mi esker zuei.